Kaixo, guk Ibai eta Maria gara. Eta lagarroari buruz hitz emango dizuegu. Burua arrautza formakoa du. 8 tentakulu du, ornogabea da, zefalopodoa da, arrautzetik jaiotzen da. 289 espezie daude. 10 kilogramo pisatzen du gehienez eta 10 zentimetro luzera. 2 begi handi ditu eta 3 bihotz. Kaixo, ni Eider naiz eta ekintza ikastolari buruz kontatuko dizuet. Ekintza ikastola bat da, 3 urtekin hasten zara eta 18 urtekin bukatzen duzu. Eta 2016an haurtzaindegi bat egin zuten. Eta orain 2 urtekin hasten dira. Ekintzan gauza asko egiten dira. Ezebetailerra, kirola, musika, matematika, arte hezkuntza, ingurune, euskara eta abar. Ekintzan asko ikasten da eta oso ondo pasatzen dugu. Andereñoak oso jatorrak dira. Gurean Amaia eta Arantxa dira. Ere eskola eta ondoren gimnasia, judo eta multikirola eta 4. mailan partidoak egiten ditugu. Partidak larunbatetan izaten dira. Orain saskibaloian jolasten ari gara eta oso ondo pasatzen dugu. Kaixo, ni Pau naiz eta arrainei buruz hitz egingo dugu. Arrainak handiak, ertainak edo txikiak dira, eta batzuk ere pozoitsuak. Ere planktona edo arrain txikiagoa jaten dute, eta arrautzak ez dituzte saltzen. Obiparoak dira, zen arrautzak errotzen dituzte, eta arrautzak ez badaude uran hiltzen dira, zatik lehortu eta egiten dira. Arrainak ezkatak dituzte eta horregatik mugitzen dira leku batetik bestera. Eta ez daukate sudurra, baina bere gorputzan alkan gauza batetik arnasten dute.